Bizkaiko Foru Aldundiko bozeramaileak Juan Maria Aburtok Gobernu Kontseiluan hartutako erabakien berri eman du prentsaurrean. Hasteko, Aburtok jakinarazi du Aldundiak ondasun higiezinen gaineko zergari buruzko foru araua aldatzen duen aurreproiektua onartu duela. Halaber, Kulturako Foru Sailak lankidetza hitzarmenak sinatu ditu Bilboko Itsasadarra Itsas Museo, Muskizeko Elpobal Burdinola eta Bilboko Arte Berreginen Museoarekin 2012ko programetako jarduera batzuk finantzatzeko. Horrez gain, Udalekuak 2012 kanpainaren barruan, Bizkaiko Foru Aldundiak eta Atletik Klubek hitzarmen bat sinatu dute elkarrekin antolatzeko umeentzako udaleku bat uztailaren 21-tik 30 bitartean. 12 eta 13 urteko aurrentzat izango da eta 100 gaztetxorentzat egongo da lekua. Ekonomia sustatzeko foru diputatu Imanol Pradales Aburtorekin batera egonda prentsa agerraldian. Pradalesek enpresa berriak sustatzeko plana 2012-2015 aurkeztu du eta jakinarazi du Aldundiak 50 milioi euroko laguntza emango duela enpresak sortzeko, industria sortzaileetarako eta eskualdeko saltegi txikietarako.